Taxania interneten doan erabili daitekeen baliabidea da. Berari esker lekuen erreferentziak egin ditzakegu. Tutorial honekin hori nola egin jakingo duzu. Lehenik eta behin interneten sartuko gara. Googleen gaudela Taxania idatziko dugu. Eta taxania.comen sartuko gara. Sartzen garen lehen aldian, ezer baino lehen izena emango dugu. Izena emateko horrian erabiltzailea, pasahitza eta emaila sartuko ditugu. Behin utxune guztiak beteta beheko botoiari sakatuko diogu. Behin izena emanda lekuen erreferentziak egiten hasi ahalko gara. Horretarako gehitu leku berrian sartuko gara. Guk Arrigorriagako Argala plazaren erreferentzia egin nahi dugunez, Arrigorriaga idatziko dugu eta bilaturi eman. Behin Arrigorriagan gaudela, irudia hurbilduz joango gara ezkerreko botoiak erabiliz. Eta are zehatzagoak izateko satelite bidezko irudia erabiliko dugu. Helburu dugun lekua topatuta, bertan klik egingo dugu eta agertzen zaigun ikonoarekin zehatz-mehatz adieraziko dugu lekua. Bukatzeko izena, etiketak eta eskribapena idatziko ditugu. Irudiak ere sartu ditzakegu. Bukatzeko gorde leku hau botoiari emango diogu. Behin lekuaren erreferentzia eginda, gure webgunean edo blogean sartu ahalko dugu mapa. Horretarako, hemen behan dagoen kodea kopiatu beharko dugu.